Jardunaldiak orokorrean nire ustez oso interesgarriak izan dira, oso gai ezberdinak jorratu dituelako, eta nazismoari buruzkoa izan zena, konkretuki nire ustez oso interesgarria izan zen, telebistan eta prentsan ez delako agertzen horri buruzko ezen, eta han egondako bi pertsona egon zirenez, benetan ematen den egoera ezagutzeko aukera izan denuen. Niri jardunaldixek ipintzi zuzenbideko fakultadin, azken baten ondo iruditzea. Ikustotelako gaur egun gauza batzuen aurrien informazio gokixe edo informazio askorik ez daukaguleko. Benetan bizi da benen informazio jasotie, aberazgarri izan delako, benetan zepazten dan ikusteko. Pasan aste hartien, abortuan legian aurkako mintzaldi bat eukien duen, eta berta fundutzen. Interesgarri ziren txanduetan, zendo askotan ez duguleko jaso abortuan aurrein ze pasatzen den, edo horren legian aurrein zer eragin jasoko guzen benetan jakin ez duguleko, eta ikusi denun, zelan azaldu izkuen zer pasaureiken, zer retorriko zerreken, eta gaur egun ondino ez dela aplikatu, baina nahiz eta hori aplikatu ez, murrizketak eta gure kontrako jarrirape egongo dizela. Gu Iraine eta Aitana da, zuzenbideko asanblar buruzkoa, eta pentsatu genekan nolako hitzaldi bat edo ematia pixkat ikasleei beste ikuspuntu bat emateko eta hausnarketa bat eginarazteko edo. Eta ongo martitzen nian engenduan EHUko irakasle baten bidez eta abortuen legien aurkako plataformien bidez lortu denduan hitzaldi bat etxia, eta abortatzeko eskubideen inguruan beste pauso bat aratza damon, eta despenalizazioen eta deslegalizazioen artean eztabaidatzen eginean lehenengo arantza bat, eta ikuspuntu juridiko bat eskaini euskun. Hori aberazgarria da gure karreria kontuan egitea. Eta gero Pili Alvarezek, bilgune feministako Piliak, egon dizen lege ezberdinak ekarria zen eraginak, eta feminismoak horren aurrean eukidaren jarteria azaldu euskun. Eta nik uste oso interesgarria izan zela, eta gure holan baloratzen dugu, nahiz eta talde txikin izan ginean, eztabaidarako eta hausnarketarako talde egoki bat izan zen.